Oina aurkeztia nahi duzuet, hemen Euskal Herrixan dagaun, abesteri finena. Kriston hau zelean diaga, eta zeuetzat, hemen gure Ibai Marin! Haitxuzue, haitxuzue! Baina seguro, hau ere gexero, ezagutu duzuela. Venga, guazen mendeku honi!
ni hauekin egotea. Benetan eskerrik asko Iturrino, Jon, Camilo, Cristian, Javi. Benetan placer handi bat zuen parte izateaz. Apa, unkino! Eskerrik asko, eskerrik asko.